Urteko argazkia eman du pasaden asteko G7ak. Angela Merkelen prentsako taldeak zabaldutako argazkia ikur bihurtu da. Eta bolo-bolo dabil oraindik ere sare sozialetan. Baina gatozen argazkira, irakurketa asko egintzizkio eta guk gure egingo diogu. Baliteke Angela Merkelek Alemaneko autoen esportazioak izatea gogoa. Merkataritzarekin denek irabazten dutela. Baina Trump honek irabazle bakarra nahi du. Trump bera, bai hori, Amerika. Merkelek esan du Trumpek goibilerarekin izandako jokaera deprimitzeko modukoa dela. Emmanuel Macron agian nazkatzen hasi da Trumpen kasketa eta porrustadekin. Horrela ezinezkoa da nazioarteko elkarlana adostea. Politez eta koherentzia pixka bat, mesedez. Goibileran ostean Macronek inkoherentzia leporatu dio Trumpi. Donald Trumpen jarrera berriz argia da, bai amatxo, bai aitatxo, bai bai. Baina Alemaniak diru gehiago jarri behar du NATO. Estatu batuen kontura bizi nahi du mundu guztiak. Europarra, Japoniarra, Kanadarrak, bai amatxo, bai aitatxo bai. Baina America first. Eta hori esango di argazkiak boto emaie estatu batu errek. This is great. Dana dela, argazkiaren enkuadre barruan geratzen dena, bezain importante izaten da kanpoan geratzen dena. Eta argazki ikonikotik kanpo daude esaterako, Theresa May eta Justin Trudeau. Bada beste argazki bat, ezenaren beste ikuspegi bat ematen duena. Meik, derrigorrez, Brexita izango du buruan, eta estatu batuekin nahi duen harreman berezi hori. Zutik atera txingarretan erortzeko, Kanadako goibileratik itzulita G7a zaila izan dela aitortu du Meik. Trudeauk berriz, gero targiago dauka bizilaguna nolakoa duen, behintzat Trump estatu batuetako presidente den artean. Goibilera amaitu eta Trumpek esan dizkionak entzunda, Trudeauk ohartarazi du. Kanadarrak adeitsuak dira, baina ez ditu inork aspiratuko.